Ordu batak eta 6 minutu entzule ikasturte osoko eztabaida prozesuaren ostean atzoko egunez amaitu zuen 4. kongresua Ernai Gazte Antolakundeak. Egungo testuinguruaren aurrean antolakuntzarako espazioak zabaldu eta gazteriarentzako tresna bihurtu nahi duela adierazi zuen Ernaik larun batez. Amaiur Egurrola telefonaren beste aldean dugu Ernai Gazte Antolakundeko bozeramailea. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Ernai, egungo testuinguru globalari erantzuteko moldatu beharra azaldu zenuten, Bergaran. Zer nolakoa da testuingururi hain zuzen ere? Bueno, alde batetik atzo esan genuen bezala, ikusten dugu nola kapitalismoaren metaketa fase baten amaiera bizi dugun. Orain arte mundu mailan nagusitasuna Ameriketako estatu batuek izan badute, hori aldatzen ari da, eta ikusten ari gara nola beste potentzia batzuk ere agertzen ari diren ekuazioan, baina era berean ikusten dugu mendebaldeko potentzia horiek ez dutela utzi nahi eta bere eskuetan dagoen guztia egiteko prest daudela beste potentzia horiek nagusitasuna lehiatu ez dezaioten. Horren baitan soilik ulertu ditzazkegu azken hilabeteetan gertatzen ari diren eraso imperialista desberdinak edota mundu mailan egoten ari diren gatazka belikoak. Gainera askotan esaten da, honek guztiak mundu mailan krisialdi bati erantzuna edo dela, baina uste dugu honek ez duela itzulpena soilik gatazka belikoetan, baizik eta badaukala balioen eraldaketan ere itzulpena zentzu horretan, balio erreakzionarioen gorakada bat bizi dugu eta horrek hartzen du forma desberdina, ikusi dugu fasismoaren gorakada, baina ikusi dugu baita ere balio desberdin batzuk jendarteko kapa desberdinetan sarbidea izan dezaketela eta uste dugu hori edo ezein mugimendu emantzipatzailek tentuz begiratu beharreko zerbait dela eta horren aurrean estrategia eraginkorrak behar ditugula. Uste dugu mundu mailan gertatzen ari diren fenomeno orokorrak direla hauek, baina era berean gurean ere badutela itzulpena eta noski Euskal Herrian ere badutela itzulpena eta era berean gainera gure herria aurkitzen dela burujabetza nahikori gabe oraindik ere hori guzti erantzuna izateko. Baina aldi berean paradoxikoa izan daiteke agian, baina badagoela Euskal Herrian bestelako pultsu bat, bestelako pultsu nazional bat, eta baita bestelako balio batzuetan eraikitako jendarte bat posible den aukera bat ere, beraz, pixkat atzo ere partekatu genuen, baina hori da apur bat, bai mundu mailaz eta baita Euskal Herrian begira jarriz egiten dugun irakurketa azkarra. Orainari buruz hitz egiten ari gara, baina akaso nazio askapen mugimenduan funtzio historikoa jokatu izan du eta jokatzen du Gazte Antolakundeak, hala adierazi zenuten ere bai. Baina nola eguneratu nahi duzuen misio hori 2026ari begira? Bai, hemen, hasteko eta bain esan behar dena da, zuke azaldu duzun moduan, Gazte Antolakundearen misioa historikoa dela. Hau da, 1979an Gazte Antolakundea sortu zenetik bi izan direla helburu nagusiak. Alde batetik gazteria nazio askapen mugimendura batzea eta bestetik gazteria independentista sortzea. Horrek 2026an zer esan nahi duen pentsatu dugu eta kongresu honetan hausnarketak bide horretatik joan dira. Askotan azpimarratu dugu, baina esaten dugu nazio askapen mugimenduak, nazio askapen prozesuak bestelako fase batean aurkitzen dela 2026an, askotan hitz egiten da ziklo politiko berri batean aurkitzen garela, eta hau esaten dugunean, esan nahi duguna da, nazio askapen prozesuak berak egun badituela bestelako tresna batzuk aurrera egin ahal izateko. Eta beraz, Ernaik partekatzen du momentu honetan prozesu independentista dela gure herriaren askatasuna eta bestelako Euskal Herri bat eraikitzeko biderik eraginkorrena.
eta horretarako estrategia edo badela Euskal Herritarren gehiengoa artikulatzea eta bestelako balio batzuetan eraikitako jendartea eraikitzea. Eta uste dugu hori dela, ez? 2026an askapen prozesua bera aurrera eramateko dugun estrategia. Eta zentzu horretan horrek itzulpena, uste dugu itzulpena izan behar duela gazte mailan eta gazte antolakundeak horretarako aukera ematen duela, ez? Eta beraz zentzu horretan guk ere norabide horretan lan egin behar dugula Euskal Herriko gazteria artikulatzeko eta uste dugu ernai dela horretarako mekanismo eraginkorrena eta horregatik diogu ez ernai izatea nahi dugula gazteriarentzako etxe eta gazteok ditugun nahi behar eta kezkak politizatu eta horiei alternatibak planteatzeko lekua eta horiei alternatiba hain zuzen ere askapen prozesuaren baitan emango diogula. Ari horretatik tiraka gazteriarentzako tresna eta helduleku ere izan nahi duzuela esan zenuten eta horretarako antolakuntzarako espazioak zabaldu. Zer esan nahi duzu zehazki horrekin? Nolakoak izango dira antolakuntzarako espazio horiek? Ba hemen uste dut mantra bat badagoela, ez? Azken urteetan esan dela gazteok ez dugula parte hartzen politikan, guk uste duguna parte hartzen modu horiek aldatu egin direla. Eta beraz, edozein antolakunde politikok parte hartze moduak aldatuta, egin behar duena da parte hartze modu horietara moldatu edo pentsatu zein den mekanismorik egokiena 2026an gazteria artikulatzeko. Zentzu horretan ernaik ariketa hori egin behar zuela uste dugu, eta beraz ernaik pentsatu behar du Euskal Herriko gazteriak nola parte hartzen duen eta horretarako moduak ireki eta uste dugu hori geure baitatik hasten dela, ez? Ernain bertan parte hartzeko moduak irekiz eta horren itzulpena da ernaik eskaintzen duen dinamika, parte hartze espazio herri antolatzen garen moduetan edo eta baita bestelako egitasmoak nola pentsatzen ditugun, ez? Beraz, ernai bera izango da horretarako tresna eta gure baitatik hasiko da ariketa hori. Bueno, larunbat honetan Bergaran babes zabalarekin onartu duzue ponentzia. Eduki eta erabaki horiek sozializatzeko asmorik duzue, dinamikarik jarriko duzue martxan zertzu horretan? Bai, atzo bertan, kongresuaren ekitaldiaren lehenengo zatian, kongresuaren ondorio nagusiak partekatu genituen, baita ere liburuxka bat banatu zen ondorio nagusi horiekin eta gaurtik aurrera online eskuragarri egongo da ondorioen liburuxka hori. Eta horrekin batera, noski, gaurtik aurrera herri tesi horien sozializaziorako eta partekatzerako unea hartuko dugu eta herri ere ariketa hori egingo du militantziak. Hortxe gonbita beraz, gazteriari bestela ere gerturatzeko. Amaiur Egurrola, Ernai Gazte Antolakundeko bozeramailea, eskerrik asko gurekin izateko tarte hartzeagatik. Mila esker zuei.